Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Urretalu saio honetara, gaurkoan lehenbiziko atalean, Jon Koldo Bikanderekin egonen gara, badakizue bera Pireneika arrazarekin lanean ibiltzen den abeltzaina dugula, ondotik, ala Itzortu ondo albaiteruak, berekin inseminazio zentroan ze berri diren kontatuko digu, eta azkenik saioari amaiera emateko, Jose Mari Uztarrozek, alde batetik hartzai egunaren inguruan solastuko zaigu, eta bestetik, Idezabal jatorri izendapeneko lehendakaria den heinean, jatorri izendapena nola dagoen kontatuko digu baitek. Oraingo honetan, ganadu zale batekin gaude, Jon Koldo Bikandirekin, badakizue, persona abeltzain ezaguna, feria askotan ibiltzen dena, Pireneika arrazarekin, Jurretakoa, eta Jon Koldo hor zaitugu Jurreta alde hortan, uda bete-betean, eta lehenbiziko eskartu, tarte bat gurekin hartzeagatik, badakigu belarretan da tope zabiltzatela danak, eta nahiko lanekin. Jon Koldo, asteko pixoa gogoratzeko jendeari, ez egite noiztik handuzu zuk lotura nekazaritza eta abeltzantzarekin, haziendarekin batipat? Nik uste dut orain 27-28 bat urterekin hasi zela lehengo Pireneikak ibiltzera. Bai, eta ez dakit, zuek etxean lehendikan bazenuten hazienda hola edo ez? Lehen hau nik erosi nuen lehen gu bizitzen baserria, tio eta aita eta hemen tio eta ukizuten behiak mestizak, eta gu orduen hasi nintzen pixka bat tion behiak zaintzen eta tio bezalostezan horre behio niretzako, orduen hasi nintzen Pireneikak ipintzen, da horrek mestizak entzen, da gogoratzen naiz erosi ginuzela 3 gintza eta izko bat, eta hortik astiro hasi nintzen ipintzen. Gero pixka bat hasi gaizkun asko gustatzen konkursoak eta hori, eta astiro hasi nintzen behiak eta konkursorako modoko ganadua erostera. Eta pixka bat erosten behiak, pixka ipintzeko sesiotan, eta gero hortik aurrera antzina etxeko behiak gehienak itzitzen dugu aurrerako, eta beti 5-6 urte batetik gauna, ez du erosiolan behi modorik eta danak eta atzen dugu etxetik. Bai, hori da, ez garai batean hasi zinelikan, zu egoten zinen hazienda erosten, zure ikuiluaren kalitatea o genetika hobetzeko, eta puntu inflexion bat gertatu da aspalditik, kontrako ez, jendeak nahi izaten dula behar bada, zure hazienda erosi ez, seinale hona hori ez. Hori da. Hori egiten duguna da biak eta asko eta sekorrak gaztea saldu. Erosten dugu lantzimein sekor bat bizkate hori kanbietako, odola kanbiatzeko ganatutegian, eta bizkate zukiteko konsanguinidad, bai. Eta ez egite, azkenean zuen diru iturriak Pireneika arrazarekin zer da, bai tarteka saltzen duzue aretzeren bat aurrerako, kanporako, baina ez egite nola da, aretzeak arategietara saltzen dituzue, nola funtzionatzen duzue zuek? Azken urte honetan gauza pixka bajatzera doa, uste dugu gara lehenko bezala jente gehiago interesatuta egoten zala gaztetxoak eta saltzeko, orain pixka kostatzen da, nik uste dugu pixka bat ala bebai hau krisia dagoela bebai, baina, guke holan biak gazteak eta sekor gazteak gehienak bizirako saltzen dugu. Bizirako? Bai. Orduan, Ziguraski prezio hobeagoan, ez, arategira joango baliz baino, edo gizaintze zentro batera baino, ez?
Bai, beti presioa guretzako numeroak eta egiteko beti fasillo izaten da, zer errezago pentsu bitxio jaten dabe, eta beti okela duen minio presioa beti hobeagoa da. Bai, orduan ja hartu duzue maila bat, non, bueno, genetikoki maila altua duzue, eta baliatzen zarete, zuen diru sarrera garrantzitsuena, hortaz izateko, ez? Bai, ja mobitzen gara pizka bat kanpoa be bai, beti gauze feria askotan, eta bai Salamanca, bai Zaragoza, Elizondo, Gernika, konkurso guztietan, eta jentea bai ja esaltu dite hotzu, eta bai ja bia eta izko asko bialtzen dugu kanpora, Soriara, Leonera, Zaragozara, Salamancara, eta, bueno, pizkate horre laguntasun emote hotzu pizkate kanpora eta atzeko eta beti saltzeko. Bai, bestela buruak, zinda heldua, burua asko dituzue edo... Bueno, txiki eta hundi egongo gara berrun baten bueltan. Jo, buru asko, aho asko, bazkatu behar direnak, eta ez dakit, bazka aldetik anta, terreno edo lur saiak ere izaten duzuela desente edo, bazka egiten duzu etxeko asko edo? Bueno, bai, deko guz etxekoak bai bastante asko, eta alkia alokatuta bai asko, eta, bueno, gero jentea, ja, terrenoa tokatzen bastante errazagoa da, azkeneko urtebietan, hiruetan bastante terreno hartu dugu, ze jentea, bueno, garbitzeko eta aldera eta pizka San Luiskero terrenoa, bastante ondo gabiz terrenoekin momentu honetan. Bai, orduan orain tokatzen da ez, udaberri uda partean atope belarretan, ibiltzen zarete belarrak egiten edo? Bai, duke etxerako ja bigarren kortea guk bolak egiten dugu, bai sikuako, bai plastifikatuta, da hori ja bigarren kortea ja egin dugu bai sikuan, da, bueno, ja usten dute dagoen siketeaz da, ez dakit hirugarren kortea zohoz egingo dugu, beha, ja, hemendik aurrera ja urtetan duena behiak jateko ja dan. Bai, orduan, bueno, etxeko bazka alik eta gehienez, kontuak hobeki ateratzeko ez, eta erosi, bueno, alik eta gutxien, ez? Bai, erosten dugu lan konkursotan eta ibiltzen direnako erosten dugu forrajea kanpotik, eta gero bai etxean sartzeko negurako lastoa, bueno, gehiena etxean egiten dugu. Bai, hori da. Eta, bueno, konkursoak aipatuz, bueno, zuentzate konkursoak afizio handia duzue, disfrutatzen duzue, baina azkenean ere eskaparate bat da, bueno, zure hazienda, ezagutzera gehiago emateko. Urtengo pandemia honekin, zoritxarrez, bertan bera geratu da dena, ez? Bai, urtere, ja, ez dakit, urte raro samarra aruz, urten aino sabatiko bezala, ja, urten feria batera bezkara joan, da, ja ez dut uste urtengo parte ja fungo garen ipez, ja, bueno, zuk esan duzun bezala, ja, bai Elizondo, bai con Gernika, da, ez dakit, igual jungo gara Salamancara, beha honi jokorren ez dago hain klaru, beha uste dugu ja itxiko dela dena ja. Bai, Salamankakoa noiz izaten da? Salamanca da datorren septiembrean, eta ez dakit, igual modu online, modu bezala ez dakit egingo da subasta bat bai iskuena eta bai biana, beha, bueno, uste dugu momentuz bai izko kontua dinoie, beha presentetatzen ez dakit jungo bai. Bai, Elizondoko feria, Baztango feria, bueno, ja antolatzaile konfirmatu zuten, udaletik ere, bueno, ez zela burutuko, eta pena, ez? Gustora joaten zarete Baztanera ere, ez? Bueno, lehen egon naiz pentsatzen eta pixka begiratzen, da uste dugu 23 urtean segitutan junga ere. Jo, urte asko dire. Eta, bueno, eta urte guzti hauetan plaza desberdinak ezagutu dituzu ere, Pireneik Arrazoko lehiaketa egiten dena, eta, bueno, eta Baztangoan kontent, danak aklimatatuk eta jarriak plaza hortara, ez gustora? Bai, egia esan Elizondoko feria oso polita da, oso beti lehengotan segitzen zenien, beste leku batzutan bai egiten zan, ez? Beha, Lekunberri, Zudaire, eta beste leku batzutan bai, beha Elizondo egia esateko pentsatu behar da oso leku zoragarria dela, oso leku polita, jente animatua, ganadu zale handia, eta oso feria hona da. Bai. Bueno, urtengoan horrela barko du, eta helduen urtean gogo gehiagorekin oraindikan. Alde hortatik, alde ona duna da, alde txar guztia badute bere alde txiki ona. Bueno, hazienda behar bada ez duzuela enbeste bazkatu behar, enbeste prestatu behar. Denbora libre gehiago, ez? Libre beste gauza batzuetarako, ez? Bueno, bai, esangulo dutzute urten, ganadua ja lehenkotatik gehiago bentsatu ginen, prestaketa hasi behar den, ja esan dozkun seguramente ez gaela jungo feria batera, eta nik behintzate ganadua urten ez dute preparatu.
Da, bueno, igarriko da datoen urtean, urtero preparazioa esan nahi du behia beti mantzotu egiten direla, bia mantzotu egiten direla, da ez dakit, hauten pizkate bago samar hartu dugu eta ez dugu ez domatu eta datoen urtean lan gehiago gongo da. Bai. Genetika hobetzeko zein da sekretua? Poliki miak onak izatea edo zezena garrantzia handia du ere? Bai, zezena du garrantzia handien. Eta behar dena da, ja, ukailu hona ukin etxean, behi honak ukin, eta astiro, badeukazu berroi behi honak, handik beti urtengo dugu bi amatu izkomatu honak, da astiro gero eligitu, eta hori, prestaketa. Bai, zuek zezenak lan egiten duzue, inseminatzen duzu ere, nola moldatzen zarete? Bueno, inseminau bai egiten dugu, beha gutxi, urten gutxi, beti 10 behio bai, beha gutxi, eta deko 6 azpizekor, eta beti bata besteaz probatzen, da beti batemateekin beti asertetan da. Bai, azkenean gauza guztietan bezala bista ona behar da ez, gazte-gaztetik aretze alduelikan, ikustea, eta zuek begia jarria duzu hortara ez onara? Bueno, deko orain sekor bio hiru sarrak eta oso biaia ona botatzen dute, zeurek igual ez dira horan konkursoko modoko sekorrak, beha, botatzen duena oso ona da, eta, hori baloratu behar da, eta horrekin segidu eta probatu asko. Bai, ze iraupen egiten du Pirenaik Arratzako behi batek zuen ikuioan, zenbatxe urte izaten dituzue? Bueno, dekoguz bio konkursuetan gazte-gaztetik hasi direnak konkursatzen da irabazten, eta orain sarrenak seguramente ongo dira 15 bat urterekin. Bai, eta beti ere bauzu gustokoena izan duen aretze edo behi bat, beti ere, hau, zure preferitua edo asko badire? Bai, dekoaz, preferitua gazte-gaztetatik hasi direnak konkursu eta beti irabazi duela, bai maite o bai urbegi, horrek oso preferitua dira etxean, da horrek itxingo dira gure etxean general hori momentu segurterik gehien dekuena. Bai, eta Pirenaik Arrazak, hemen Bizkaia, Nafarroan eta Gipuzkoan da indarra handia du ez? Hortik aparte, zeko esatuzu kanpora saltzen duzuela, nire gustatzen zaie Pirenaik Arraza? Bai, nik dekoaz lagun batzuk bai Zaragotan o bai hori momentu zen Leonen be bai, eta oso interesatuta dauz, oso sartute dauz, da honek Leonekoak ja badukaz berroi bat buru, eta urte guztietan beti 8-9 sartzen duz barriak, eta honedeko zesne behiak, eta astiro 10 kendu eta 10 ipini, eta oso ganudategi oso polita ipintzen du. Bai, berak ere gero, bai. Konterra deukaztean komunalak, urten bera ganaderu gazte moduan 1.400 etare emondotzeaz. Ikusten dugunen hori asustatuta egitzen gara. Da, ganadua, kotxean motorrean ibili ezin ikusi bestute egiten. Handekien problemoa da, pixkate, ganadua mendian zaintzeko GPS-ekin da oso ondo manejatzen dute. Urte guztietan, urte behiguel hemendik aste betera 5 egunera jungo gara 3 bat egunan pasatzera. Oso ikusgarria da mendiak eta oso ondo tratetan duzko hango. Eta oso polita da. Bai, beste sistema bat, ez beste manejo bat, konpatuta hemengo terrenoak, ez da inerreza, terreno asko izatea, berriz? Han ez da landarik, dana da mendiak eta komunalak, eta esate dut, 1.400 etarea sarratuta, udaletxak emote dutxea ez, da zoragarria. Bai, bakarkan hango bazka eta hemengoa ez da berdina izanen ez dara ez? Hango ganadutegi eta hemengoa ez da berdina, hemengo bizimodua eta hangoa bez. Ja, bai. Hemengo... Mendian da beste puntua da, hori ganadutegi eta ipintzeko oso ona, segun bakotzak baloratzen du nun jaiodan da zedekoan etxean. Baina behiak jaten duena hemengo belagaitan da jaten duena diferentzia izanen da ez? Oso diferentzia da, eta gero hango jatekoa eta janaria ikusten da oso gogorra dela, eta oso janari ona, oso behi ona mantentzen dira udal partean. Han problema izaten da neguan edurra, igual metro beteko edurra, ez dute sartzen, kanpoan pasatzen dutze emote hotzi janaria kanpoan, da, nik ikusita dukat, da, bastante behi onak eta oso ganadute behi ona egiten dut. Bai, orduan ongi da, azalpen hauek ere aditzea, ikusteko Pirenaik Arraza, arraza fuertea dugula, moldatzen dela leku diferentetara eta lurra ere aski ongi. Eta, Jon Koldo, badakigu, orain belarretan zabiltzala ez atope, guraldi honak egiten ari ditu, eta horri izanen duzu atarian traktorea martxan joateko presaka, ez? Bai, hori izaten da, bai. Bai, oso ongi, esan dakoa,
eskerrak eman azalpen hauek emateagatik, eta, bueno, dagoena onartu beharko da, ez, egoera hau da, eta, bueno, zuek sei orain arte bezala, kalitatezko Pirinei arrazarekin lanean jarraitzen, eta, bueno, badakizu ez, azkenean atzetikan ere ganaduzale pilo bat badire, baliatzen direnak ere zuek egiten duzuen lan honaz, eta azkenean Pirenaika arraza dagoen lekuan, zuek bezalako ganaduzalei esker dago. Eskerrik asko, Jon Koldo, ongi segi? Eskerrik asko zueri, eta beste datorren urtean segituko dugu probatzen. Hori da. Gogo asko hartuko dugu datorren urtean jateko. Baina, heldu den urtean Elizondoko ferian elkarrekin topo egiten dugu. Mila esker da, ordu arte ongi segi. Bai, mila esker zueri, agur, eskerrik asko. Bizkaian jarraitzen dugu eta Jurretatik Derio aldera salto eginen dugu, badakizue berekin inseminazio zentroa Derion kokatzen dela, eta bertako langile eta albaitirua alaitz hortu ondo dugu, berarekin tarteka egoten gara, eta, bueno, aprobetxatuz, teknologi berri hauek, oraingo honetan elkarrizketa ere ingo du bideokonferentzia bidez, nahiz eta alaitz badakigun ikuiluetan da normalitate relatibo batean lanean zabiltzatela, baina, erosoa da era horrela elkarrizketa egitea eta aprobetxatuko dugu. Alaitz uztaila bukaeran hilabetea bukatzen, eta zuentzat garrantzitsua izaten da bigarren urte erdi hau, beti ere zuentzat bakarrik baizik eta ganaduzalentzat ere, zezenen emaitzak ateratzen direlako, eta beti egoten dire danak esperun aber ze berri diren edo ze emaitza diren, ez? Horrela xe da ez, alaitz? Bai, horrela da. Gaur egun, lehen bezala, urtean bitan ditugu probak, naiz eta urtean zehar egia da, zezen gazteak urtetzen dira, eta zezen gazteak beti ganaduzalea ere badago desiatzen zezen gazteak erabiltzeko, baina informazioa, benetan, zezenen alaben informazioa urtean bitan dugu, abendu aldera, urtarrileko probekin, eta orain uztailean. Eta, aurtengo udan, beti bezala, urten dira nik aipatuko ditut, esanguratsuenak, edo benetan niri iruditzen zaizkidanak, beraien alabaren informazioagatik, benetan direnak zezen interesgarriak erabiltzeko, orain informazio fidagarria dugunean. Eta izango dira Kiwi, Kansas eta Sicilia. Hori da. Hiru aipatzearren, niri holan gehien gustatzen dena Kiwi zezen genomikoa zenean ere asko erabili zezena izan zen, oso konformazio honeko zezena dalako, baita ere dauka betakaseina, hau behin baino gehiagotan aipatu duguna betakaseina, 2A2, eta horrek egiten dau, deigarriago ganaduzaliantzako, baina batez ere orain alaba gutxi batzuk dituela, baina alaben informazioa dugula, baieztatu digu informazio honek, zezena esnatzua dela, koip eta proteina oso onak dituena, hankak eta errapeak, oso zezen zuzena da, kompletua defektorik gabekoa, eta hori garrantzitsua da ganaduzaliantzat. Barkatu alaitz hori lehen eipatu zuen aurretikan genomikoekin pixko bat ikusten altzela, nolako zezena zen, ez dakit jendia goten den esperun alaben emaitzak ziurtasun bat izan arte, edo batzu ikusita aurre ikusten dela zezen ona izango dela, esaten den bezala piztinara botatzen dira, Nik uste urtea pasa dira genomika hau gure artean dagoenetik, eta ganaduzaleak eta guk ere gero eta konfiantza gehiago daukagu proba hauengan, orduan nik uste ganaduzalea gutxinaka gero eta gehiago dauka konfiantza, naiz eta proba genomikoa bakarrik izan, hau da, bere kromosomak esaten dutena bakarrik, informazio hori bakarrik izan, animatzen da erabiltzera. Horregatik esaten dizu, zezen gazteak, aberekin ekarri ala, guk web horrian eskegi, eta hurrengo egunean badauka ganaduzalen bat, deika da bila, ikusi zezen hau eskegi, dozuela hau badeko zu ez dakiten, eta gero eta gehiago animatzen ari dira, zezen gazteak erabiltzera. Baina, beti dago, gauza hori zaten duzula, teorian oso ona da, baina gero alaba ditunean zer esango du. Orduan,
alabaren informazioa dakagunean, eta hori konfirmatzen danean, ganaduzalea berriro erabili nahi duen zezen bat izaten da. Bai, bueno, orduan kibila badakigu zezenaren ezaugarriak, edo alaben ezaugarriak eta orain beste pare bat ditugu, ez? Aipatzeko, bai. Bai, aipatzearren, ez? Hirurak oso zuzenaria, kiwi hau, hori abiaren berezitasuna, beste adia Sizilia eta kiwi, eta Kansas parkatu. Siziliak ere, ekoizpen handia, proteina eta grasa, hori da, gaur egun ganaduzalea, ezinbesteko zerbait, eta gero, hankak ere, oso garrantzitsuak, hanka eta arrapka onak izatea. Honek ere daukana da, oso ezaugarri funtzional onak. Hau da, bere alabak dira, behi iraunkorrak, osasuntsuak, eta baita ere bere titien kokapenagatik eta luzera eta jeisteagatik errobotarentzako egokia dira. Bai? Hau Sizilia, Kansas ere bai, Kansas ere errobotantzako oso egokia da, eta Kansas da zezen bat, ekoizpen handikoa eta gorpuzkera eta esne kalidade ona eukitzeaz gain, baita ere, bere zezena bera oso ugalkorra da, eta bere alabak ere oso fertilitate eta bizipen luzekoa direnak. Eta, holan, pizkat aipatzearren, honek hirurak nirentzako dira orain, ditugun politenetarikoak. Gero, kontuan eduki behar dugu, Nissan bat, Platino, Katmandu, aurreko probetan alabak izan zituzten zezenak, orain alabak gehiago dituzte. Orduan, beraien proba ere fidagarriagoa da. Eta hor jarraitzen dute eta oso proba ona dekie, Baina beti, elkarrizketan beti aipatzen dugu azkenengo berriak. Berriak, hori da, bai. Askotan, jendeak hain berri hauek ez direna eta konfiantza handia du, kontent daude eta jarraitzen dute pixka bat, lehengo zezen desberdinekin, ez? Bai, hori gero bestalde batetik, sexatuetan, ez dakit hor zer dugun aipatzeko, laitz? Bai, sexatuetan baditugu hainbat zezen urtarrietik ditugunak, baina, azkenengo elkarrizketan aipatu genuen, hasiko ginela gure zezen batzuk sexatzen, eta gaztetxu bat etorriko zidela uda partean, eta, orain badago barik zezena badago hasia ematen, eta alaztara abuztuan izango ditugu lehenengo hasiak salgai, eta, bariken ezaugarria zer da bada zezen gaztetxo bat, baina oso iko altua daukana, abi beta-kaseina transmititzen dauena, eta robotantzako ere bai, erditze erreza duena, sexatua, eta gorpuzkera eta ekoizpen oso honekoa. Eta orain abuztuan hasiko ditugu lehenengo hasia, ni banabila akoplamenduetan aspaldi sartzen jendeak esaten da, abuzturako eskatuko baina egin. Eta oso zezen hona da, baditu besteak bere, Neskens, abi direnak, baditu Naxel, Objective, eta beste batzuk robotantzako Neskens, Nottingham, baditugu gehiago, Baina, esaten zuen, berritasun moduan, abuztuan duko zaigun barik, hau. Bai, orduan, baduzu esaten den bezala, baniko zabal azkenean ez, abeltzainaren gustorako, beharretarako, eta hori da ez gaur egungo sektore profesional honetan, esneko behien sektorean, ala behar da, alako beharrak, asetu behar dire behar horiek, eta hor merkatuan jarraitu ez. Bai, zainetu bazara eskaintzen aldo zuen inean behintzat ganaduzaleak eskatzen dauena. Eta ez da bakarrik hori, aurreratu inbar gara ganaduzaleak zer eskatuko duen. Zezkenean guz ezena ekartzen dugu gaztetan. Handitin bida, ekoizten hasi, ordurako, aurre ikusi behar dugu ganaduzaleak zer eskatuko duen. Eta beti eskatuko berdinan bai, baina bere garaian, garai bakoitzan garrantzi gehiago ematen zaio gauza bati besteari baino. Eta momentu honetan da, zezen kompletua nahi duguna, hanka honekoak, errapeak, ekoizpena, kalidadea, koipea, baina zezen sexatua izatearena, biga puntual batzuetan erabiltzeko edo bebai oso interesgarria da. Gaina pentsa behar dugu orain genomikarekin, gero eta ganaduzale gehiagoa dira animatzen, beraien bigak genotipatzera. Horrek zer esan nahi dau? Badekiela informazio gehigarri bat beraien bigetan, orduan gaude, inbertsio bat egiten gure bigen informazio zehatzago ukitzeko, nahi dugu akoplamendua, alik eta zuzenena, alik eta honena egin. Kasu horretan, gero eta garrantzi gehiago dauka akoplamenduak egitea,
konsanguinitatea saihestea, eta benetan zuzentzea nahi dugu zezenak, zelako genetika nahi dugun gure biletan erabiltzea. Bai. Bestetik, alarma egoeran ere badakigu, abeltzainak ganaduzaleak hor egondu direla zuek beraien pendiente, azkenen lanean ibilizaretela beharrezkoak izan diren neurriekin, baina alarma egoera bukatu zenetik ja ekainetik, are gehiago, eta hor zaudetela, ez? Nahiz eta gu bideokonferentzia zorain egin elkarrizketa hau, ikuiluetan zabiltzate eta jarraipena egiten eta normaltasun relatibo batean, ez? Bai, berekin, nahiz eta alarman egon eta dana, berekin berdin jarraitu behar izan da, ganaduzaleak bezala, animaliak ditugu, eta hormatzen berdin jarraitu dugu. Nire kasuan, ganaduzaleen gana noala akoplamenduak egitera, egon da garai bat, hori bideokonferentziaz eta horrela. Baina ez, espaldi, maiatzaziratik, banabil ganaduzalen gana joaten, neurriekin, maskarilla dela eta kontuarekin noski, baina normaltasunean, zezkenean gertutasun hori garrantzitsua da bai. Eta orduan, hori normaltasun bategaz. Gertatu zaizuna zuri ere ez, azkenean bideodeiak ikusten duzu, erraminta baliotsua dela, erresten dituela gauzak, eta momentu batzuetarako oso proposa da. Baina beste momentu batzuetan, gertutasun hori ez dago bideodei bategaz egiten. Hori da, bai. Ongi, berriz ere, urte bukera aldera egonen gara, bitartean dozen berriri baldin baduzue berekinetik komentatuko diguzue, eta orduan orduan ikuilu batean eginen dugu urte bukeran, espero dugu gauzak nahiko normalizatuak izatea, eta akoplamentuak eta ongi joaten diren, ez? Hazi sexatuekin, eta ganaduzaleak jarraitzen duten orain bezala, orain arte bezala kontentzuekin, ez? Hori espero dugu. Mila esker, Iñaki, eta, ondo segi. Eskerrik asko eta beste bat arte. Agur. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Esan bezala, gurekin dugu oraingoan, Jose Mari Uztarroz, aurpegi oso ezaguna guztientzat, eta Nafarroan badakizue beti biltzen dela Nafarroko arditegi desberdinetan, da gaznategietan, eta ez bakarrik Nafarroan, Euskal Herri eta Euskal Herritik kanpora asko, eta Idiazabal jatorra izendapeneko lehendakaria izateaz gain, Larmendin ere uhartearakien buru belarri hasiera-hasieratik hartzai egunaren antolaketa lanetan ibiltzen da, eta aurten Jose Mari urte arraroa doa eta zuentzat ere hala izanen da ez hartzai egunaren inguruan. Bai, aurten bera gelditu da, ikusi nola zeuden gauzak eta bildurtu eta prekauzio pixka batekin dena bera gelditu da, orduan ez da ezer egingo hartzai eguna bezala, aurtengoa utxean gelditu beharko du. Eta 13. egingo nuen, utxik egin gabe, sekulez ginuen utxik egin, baina oraingoan honek gainditu gaitu. Hori da, 53. urte hurrena edo edizio izanen zen, eta urte guzti hauetan gainaz, beti ere guraldi onarekin, eta inork ez du geratu hartzai egun polit bat, eta urtengoan pandemia batek bertan bera utzi du orduan. Pena handia. Bai, pena izan da, ospe handiko eta zabalkunde handiko eguna izaten da, feriare ona izan du da beti, erreferentzi bat Euskal Herri guztian, eta pena hori da, txaba gure gaztagileen dako ez da ona hori. Hori da, espero dugu aurtengoan geratzea bakarrik, eta hurrengo urteari begira, normaltasun batean berriz ere ospatzea egun zoragarri hori. Horrela izaten da, hartzai egunean ekitaldi desberdinak izaten dire, eta horietako bat izaten da, Nafarroako gazna txapelketa, gazta txapelketa ere, Idiazabalen barruan. Ezagit horren kasu horretan nola jokatzen duzu edo nola inen den, txapelketarik inen den aparte edo ez edo? Nahiko kolokan, nahiko arriskuan daude beste lehiaketak edo beste txapelketak ere, badakizu gero hemengo
aurreneko 10 sailkatuak, gero joan dira Euskal Herriko txapelketara, edo lehiaketara, eta nik uste kolokan dagoela hori, orduan ikusi nola doan pandemia hau eta zer gertatuko den. Nahiko arriskuan daude. Bai, dena den, Idiazabalek aurrera jarraitzen du, jatorra izendapeneak, eta aste honetan bertan, beti ere Uztailako azken asteazkenean, Iruñako Napardi elkartean, iten duzu urteroko moduan, gazta edo gasna berriari ongi etorri eman da aurkeztu, ez? Bai, hori da. Beti udaberrian egiten duguna, Paskoko 3. astean egiten dugu beti, baina aurten da posible izan, dena itxita zegoen, eta orain zabaldu delari, esan du, abuztua baino lehen egin behar dugu aurkezpen hori, eta asteazkenean egingo dugu. Goizeko 11 han egongo gara. Bai, hori da, eta bestetik jatorri izendapenean zentratuaz, Idiazabalen, ezagit, nola doa pixka bat gasna denboraldia, zer diote hartzaile, gasnagileek, nola doa merkatua, zer diozu, Josebari? Bai, dana aurten, jendeak dakin bezala, dana arraroa izan da. Ardiak oso ongi haitu dire, ekoizpena ona izan da ardien aldetik, esne ekoizpen aldetik, gaztagintzan ere, nabari du nahiko ongi duala, baina merkatua nahiko arraroa, udaberria oso garrantzitsua da, gure gaztagile gehienendako, baina horreka kanala itxia, jendea mugitu ezinek, gure gaztandigitara bisita egiteko posibilitaterik ez. Gaztagilea berak mugitu dire gehiago, jendeak emailez eta beste modu batzutan kontaktua izan du, eta espero dugu udatzen hontan beren kamarak ontzeko gela horiek ustuak izango direla urrengo denboraldian sartzeko. Bai, hori da, azkenean beti ere jendeak orain kanpora gutxiago joaten ari da udaparte honetan, eta badirudi Euskal Herri mailan gehiago mugitzen ari dela. Euskal Herria badaki aski polita dela eta paraje zoragarriak dire, eta barne turismo honetan behar bada, pixko bat orain sumatuko da, Uztaila abuztu alde honetan, jendeak bidenabar leku politak ikusi eta Idiazabal jatorri izendapeneko gasna bat ekarri ezkero, askoz ez hobe, ez? Bai, itxaropen hori daukagu, hemendik kanpo Mediterranean gastatu behar zutena, gastatu dezagun hemen inguruan, eta espero dut hori gainditzea. Hauten egingo ditugu ia 1.400 tonelada, 1.000.000 eta 400.000 kilo, eta espero dugu denak aterako direla behar den bezala. Bai, eta ezakigu ordu, zuk lehen aipatu bezala ez, lehiaketa desberdinak ez, Euskal Herriko gazta txapelketa, gero iraian ere, ordiziko etorriko da, guzti hori edanak airean, ez? Bai, hori da. Eta lehiaketa hori guztiak, arrakasta handia izaten dute. Jendeak han epaimaiak ikusi eta aukera izan erosteko eta komunikabideek egiten duzuen guztiakin, ezagutu egiten da asko. Aurten, nire ustean, inguruko gauzetan gehiago bertako gauzak erosten eta bertako gauzak dastatzen saiatu gara gehiago, eta horrekin ia konpentsatzen dugun behar baina. Eta gure gaztagileak ez dezatela arazorik izan. Bai, hori da ez, egoera honekin baloratzen ari gara gehiago bertako produktuak, ez? Ikusiaz, aski zirkuitu laburrean, hurbilean, baditugula kalitatezko produktuak, eta, horiek ere baloratu eta konsumitu behar direla, ez? Bai. Eta, jendeak, ni pixka bat errekalkatzen ari naiz, baina izendapen bat, jatorri izendapen bat, ez dara sekula deslokalizatuko. Idiazabal gazta hemen bakarrik egin daiteke, hemendik kanpo inork ez dezakeen, orduan hori gure lurraldeari lotua dagoenez gero ezin da hemendik kanpo egin. Orduan hori kontutan izan behar dugu eta produktu hori dastatu badakigulako bertakoa bertan egina eta bertan
dastatu behar dugula eta aprobetxatu. Hori da, Jose Mari, ikusten dugu, egoera berri edo arraro honetan, bai hartzaia, gasnagiak eta zuek ere jatorri izendapenatik lanean fuego jarraitzen duzuela, eta espero dugu, konsumitzaileak erantzutea, eta, aurtengo egoera hau, azkenean hor geratuko da detaile bat bezala, detaile tristea, baina hurrengo urteetan gauzak ongi joatea eta danak normalitate batean lan egitea. Eskerrik asko, Jose Mari, egonen gara? Espero dugu, merkatuak, bertako jendeak hemendik kanpo joan beharrean hemen bertan gozatu dezaten, eta, atera eman dezaiogun, eta hurrengo denboraldia itxaropenez eta zorionez ongi hasi eta mantendu behar dugun. Bai, eta, hartzai eguna antolatzen duen guztieri, gure partetik ere, besarkadat eman, eskartzen dela urtero egiten duzuen lana eta esportzua, eta urtean, deskantxo pixkat hartuko duzuela derrigorrez. Bai, baina, gonbitea egina dago, datorren urtean, hemen izango dela, 2 urtetako jaia ospatzen, dolekua. Hori da. Horrelaxe izan da Jose Mari, eskerrik asko berriz ere, eta zaindu zaitez. Eskerrik asko zuei, eta entzule guztiak, horreitu daitezela gure ardi latxaz eta gure Idiazabal gaztaz. Ongi segi beste bat arte. Horrengo arte, agur. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta betiko moduan eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei laguntza bera ematea. Kaiku kilometro 0, ekoizpen arduratsuko esnea.